Arratsalde on denoi. Nafarroko liburutegiak Elias Referentes emakumeak aritzen zikloa martxan jarri du. Pasaren astean hasi zen eta gaur bigarren hitzaldia izango dugu. Itziar Intxaustik eskainiko diguna. Itziar antropologoa da, hezitzailea, hizlaria ere, baita baso bainuak ekitaldia martxan jarri duen lehendabiziko bat Nafarroan behintzat. 13 urtez Londresen bizitu izan zen, baina mundutik ibilia da. Hong Kongen, Nepalen, Indian, Noruegan hainbat tokitan ibilia da. Gaurko hitzaldi honetan bere esperientzien berri emango digu. Hitzaldiaren izenburua, hemen badago zerbait, emakume mendizale eta bidaiaria. Uste baino gehiago gara. Nahi duzunean, Itziar. Bale, eskerrik asko guztioi. Lehenengo eta behin, esan behar dizuet, maskarak kendu dudala, esan didatelako aldu dela, distantzia mantentzen dela, eta bigarrenik benetan eskertu zuen denboraren parte bat nirekin parketekatu nahi izatearena. Gaurkoan hiru historia xume kontatu behar ditut. Besterik ez, espero dut ez egitea hitzaldi luze bat, nire intentzioa bai delako baitare zuekin partekatzea dituzuen iradokizunak edo ideiak, ezta? Eta bueno, hitzaldi honetarako aukeratu nuen nire lehenengo argazkia, hementxe duzue, orain dela 3 urte, bidai bat egiten hasi nintzen, eta bueno, hau izan zen nire lehenengo eguna. Leku hau, Indiako iparraldean dago, zuetako batzuek ezagutuko duzue, Ladak deitzen da, Kashmir zonaldeatik gertu dagoen leku bat da, biztanlegoaren gehiengoa budistak dira. Eta bueno, nire ideia irakaslean nintzen, garai horretan, eta udararako pentsatu nuen bolondrez bezala, leku honetara joatea irakasle lana egiteko. Gauza da, ni iritsi ona, eta gazte batek, herriko gazte batek, kanpoan bizizenak, esan zidala, egin behar nuen bolondrezatua ezin nuela egin. Orduan, batean, herri honetan aurkitu nintzen, 4.000 metrotara dagoen herri batean, errepidearen bukaera 8 ordutara nuen, kapitala 14 ordutara, ez nuen hizkuntza hitz egiten, eta momentu horretan esan nuen, nik zer egin behar dut. Orduan, ikusi nituen emakume hauek, eta pentsatu nuen lehenengo gauza izan zen, esango diet lagundu egin nahi diedala. Orduan, neska joan aurretik, esan nion mesedez, lagundu egin nahi diet. Eta goizean jeiki eta emakume hauekin, lehenengo eguna zen beraiekin, hasi nintzen zuloak egiten makil luze batzuekin, ikusten dituzuenak hemen. Eta nik esan nuen, hau oso erraza izango da, zuleak egitea, ura pasako da, eta jazta pixkanaka. Eta batean ikusten dut emakume zar, esaten didala, mesedez atzera joan. Eta orduan konturatu nuen, eta esan nuen, egun luze bat izan behar dut, eta kaso, aste luze batzuk hemen. Eta ordu erdi batera edo, batean ikusten dut, jendea gelditzen dela, emakumeak jaktea hasten direla partekatzen, eta ni europear on bat bezala, eserin nintzen pixka bat zutik, itxaroten berriz lanean azteko. Gauza da, bat ikusi nuela, batean, erronka lokarturik zegoela, beste bat etzanda, eta orduan nire buruari galdetu nion, zein da azkeneko aldia etzanda, ezertan pentsatu barik. Eta esan nuen, benetan hau izango da nire bidaiaren hasiera. Eta pixkanaka herri horretan 2 hilabete pasatu nintuen, hauek dira beraien etxeak, beraien bizimodua, esan bezala errepidea oraindik etzegoen zain zeuden, errepidea hirira iristeko herrira. Eta hasi nintzen, esan dezagun, bertako usaiak pixka bat ezagutzen, bertakoekin partekatzen beraien bizimodua, familia desberdinak elkartzen dira, eta beraien abereak elkarrekin mendira eramaten dituzte, beraz hasi nintzen beraiekin joaten, ardiak entzuten, beraien hotsa, eta nola ez beraien bizimodua edo beraien izatea partekatzen. Eta banekien, egia esan, ez nuela ideiarik nora nindoan, ez dara zertan batuko zen nire bidaia. Baina zerbaitek esaten zidan, bide ona
hartu nuela. Eta gaurkoan nire propositoa oso era xume batean da, zuek ere akaso berdina sentiara. Eta esan dizuedan anekdota edo bidaiatu seguro zuetako askok nik baino gehiago bidaiatu duzuela, eta askotan gertatzen dira, ez, oztopoak edo aldaketak, eta anekdota pilo bat, ez, kultura desberdinetara joateak laguntzen gaitu gure izatea hobeto ezagutzen askotan. Eta nire proposamena gaurkoan, ez da esperientzia horietaz hitz egitea. Gauza da, orain dela pare bat hilabete, azkar pasatzen ari da denbora pandemiarekin esan dezagun, baina orain dela hilabete batzuk ikusi nuen festival bat, mendi festival bat, abentura festival bat, eta begiratu nuen eta ikusi nuen berriz ere horrelako 120 edo emakumei buruzkoa zela. Eta, klaro, nik azken finean bidai hau, 2 hilabetekoa izan gazena, luzatu egin zitzaidan, eta urte tardikoa bilakatu zen izatez. Eta nik esaten nuen, bueno, nire realitatea oso desberdina izan da, egon naiz bidaiatzen, ezagutu ditut emakumeen mendizaleak, Everesten egondakoan, 7 mendi altuenak igo dituztenak, ezagutu ditut emakumeak 5 urte bidaiatzen bakarrik egon direla, hainbat eta hainbat emakume ezagutu ditut, gizonak bezala beraien ametsak betetzen. Eta proposatu zidatenean ona etortzea, esan nuen, bueno, zergaitik ez, azkenean beste esperientzia bat kontatu nahi dut, pertsona normal baten esperientzia. Eta, bueno, egia da nik hasieran nire pentsamendua esan nuen emakumea, bidaiak, mendiak, gauza da nik bidaian gehien bat egin nuena izan zen nomadekin eta bertako indigenekin bizitzea. Beti ere menditik gertu bizi diren pertsonekin. Interesa nuen, antropologia ikasi nuen ez orain dela urte batzuk, interesa nuen jakiteko zer nolako konexioa dagoen natura eta pertsona hauen artean, eta kasonik zerbait ikasteko. Eta pentsatu nuen, bueno, zer egin dezaket? Hitz egin dezaket, Daulagiri ondoan ezagutu nituen Takali pertsonei buruz. Takaliak dira jakak zaitzen dituzten azkeneko 20 familiak, Nepalen. Hitz egin dezaket Bon pertsonei buruz, hauek ere zonalde honetan bizi dira, Mustang zonaldean, eta oso pertsona prebudistak dira, sintoismoren antzeko erlijio berezi bat dute, beraiekin kobazuletan egona naiz, esan nuen, bueno, hitz egin dezake baita ere, aukera izan nuen Txangpa nomadekin bizitzeko. Txangpa nomadak Txina eta India artean dauden 2. erreserba naturalean bizi dira, eta segurenik ezagutuko dituzue pasmina egiten dutelako, munduko esaten den artillarik hoberena, ez? Eta beraiekin bizitzeko aukera izan nuen, beraiekin ibiltzeko mendietan, izenik gabeko mendietan, esan, akaso mendiak guztiak ez dituztela izenik, eta aukera badagoela 6.000 metroko mendi bat igotzea izenik gabea oraindik ere, ezta? Eta pentsatu nuen, akaso horretaz ere hitz egin dezaket. Eta esan nuen, bueno, eta baita ere Kirgistanen bertako nomadekin baita ere, eta baita ere hitz egin dezaket beraien bizimoduaz, Kirgistanez, 170 nomadak dira, beraz, zuetako norbaitek ezagutu nahi baditu nomadak gertuz, Kirgistan segurenik leku errezena da hori ikusteko, eta baita ere beti ere ez konexio hori naturarekin. Eta esan nuen, baita ere hitz egin dezaket emakume mendizalei buruz, historikoki, eta esan dezagun, halako krisi momentu bat izan nuela, ze pentsatuen, bueno, hemen aurrean zaudeten askok, seguruenik nik baino mendi handiagoak igo dituzuela, nik baino leku herrialde gehiago bizitatu dituzuela, abunturaz akaso nik baino gehiago dakizuela. Eta orduan, esan nuen, bueno, eta benetan zuk zertaz dakizu, ez? Eta esan nuen, bueno, benetan nik dakidana da nire bizitzari buruz, ni neu buruz, eta oraindik prozesuan nago, uste dut, akaso bizitz bukaeran jakingo dudala, edo akaso ez, gehiago, baina pentsatu nuen benetan hitzaldi honen helburua zela nakiena partekatzea zuekin. Eta nola ez, zuei ustea, zuen iradokizunak, emakumea, mendia eta bidaiei buruz hitz egiterakoan. Beraz, gaurkoan,
hiru historia kontatuko ditut, esan bezala, eta bai nola ez, hiru historia hauetan ezagutu nituen emakume edo nire bizitzan baita ere pertsona garrantzitsuek erakutsi didatena. Hori da pixka bat helburua, zuekin partekatzea hori. Eta lehenengo esperientzia edo lehenengo historia kontatzeko, egin beharko dugu berriz ere gonbidatzen dizuet, hemendik aulkitik esan dezagun, bidai txikitxo bat egitea, imaginatzea zaudetela, oraingo honetan, Indian baita ere, baina Nepal eta Bhutanen artean dagoen Sikkim zonaldean. Sikkim zonaldea ireki zen turismora orain dela 20-30 urte gutxi gora bera, eta hor Ratongla, Ratongla glaziarra deritzon leku bat da, 7.000 metrotako mendiez inguraturik dago, eta gaur egun ekspedizioak bakarrik joan daitezke horra. Non dago? Katxejunga Parke Nazionalean. Eta nik hau zergaitik kontatzen dizuet. Gauza da nire bidaiaren urtera edo, pentsatua nuen mendi bat igotzea, mendi altu bat, lehenengo saiakera, eta esan nuen, entrenatu nahi dut pixka bat, eta esan nuen, non eta hobe Himalaietan, eta non eta hobe Sherpekin. Eta, indako lagun batzuekin hitz egiten, esan nien, ezagutzen duzue instituto edo eskola hon bat, eta esan zidaten, joan zaitez Himalayan Institutera, Mountaineering Institutera. Eta, web horrian begiratu nuen, eta hala nire sorpresa ikusten dudala, Tenzin Norgay, Edmund Hillarekin iritsi zen lehenengo Sherpak, ireki zuen institutua zela. Eta gaur egun bertan irakasleak Sherpak direla eta militarrak. Hasiera batean militarren puntua pixkat urduri jartzen zidan, ze inoiz ez naiz esan dezagun entrenatzen egon militarrekin, baina Sherpak zeudela banekien, eta banekien leku horrek historikoki garrantzi handia zuela Sherpen munduan. Eta esan nuen, beti Sherpak entzunan nituen ez, ibiltzen direla ez, Europearri eta beraien motxilak eta laguntzen, eta pentsatuen nuen, oraingo honetan zergaitik ez joan eta beraiengatik ikasi. Orduan begiratu nuen, esan nuen, hilabete bateko kurtsoa, gida izateko, eta ikusten dut talde bat zegoela egutegiari begira eta emakumeena zela. Eta esan nuen, hoberen egokitzen den garaia denez, apuntatu egingo naiz. Eta apuntatu nintzen, eta nire ideia hilabete bat, esaten nuen, sekulako aukera horrelako leku batean egotea, egia da turistak normalean ez direla iristen, eta nola ez gehien bat Sherpekin ikastea, ez? Eta, hor aritu ginen, glaziarretan ikasten, eta ni, benetan pozpozik nengoen, ez? Horrelako aukera edukitzea bizitzan, ez da egunero gertatzen, gutxienez, ni bezalako pertsona batentzat. Beraz, nire postasuna ikaragarria zen. Eta, hau zen gure base, kanpo base deritzona, eta, anekdota txiki bat, ez, ikusteko Tenzin Norgayen garrantzia, hau da, Edmund Hillarik eta Tenzin Norgayk lo egin zuten lekua. Beresteko kanpo basetik, ona ekarri zuten, oroipena mantentzeko, ez? Sherpek lortu dutena erakusteko, eta hemen dago, beraz, zuertako norbaitek inoiz joan nahi badu, eta ikusi hor bertan dago. Eta, hasi ginen entrenatzen, eta, oso entrenamendu desberdina zen Europarretik konparaturik, ez? Lehenengo egunetik, 6 taldeetan jarri ziguten, goizeko 5etan esnatzen ginen, oso era batzutan erdi militarra zen, esan dezagun goizeko 6etan, horrelako zerbait egin bar genuen, ni hasieran pixkat urduri nengoen horrekin, baina oso disiplina handia zuten. Eta baita ere harritu ninduena, euria, elurra, berdin den zer nolako eguraldia egiten zuen, inor ez zen kexatzen, eta guk kanpoan egiten genuen. Gure klaseak kanpoan egiten ziren, gure janariak kanpoan egiten ziren, eta bertako emakumeak ez zuten inoiz inolako kexarik egin. Esan kurtsoan 3 atzerritar geundela, Norvegiako emakume bat, stockbroker bat zena, Kolonbiako neska bat, Everest igo nahi zuena, eta ni euskaldun bakarra, ez dakit lehenago egon den, ala ez, baina eta hortxe geunden, ez, eta egunero, mendira joaten ginen, glaziarretara, teknikak ikasten genuen,
Eta, bueno, argazki hau bitxia da, ze batzuetan nekaturik etortzen ginen, 4.500 metroko altura geunden, beraz, aklimatatze prozesu bat eraman behar izan genuen, eta, bueno, pixka bat ikusteko ematen zuten arropa, ez, orain dela 40 urteko arropa zela, ikusten baduzu hemen. Eta anekdota bezala, kontatu ez, kurtsoa hasterakoan esan zutela ze hor goretek, eta horrelakorik ez dago, eta esan zuten, bueno, anorakik ez bali maduzue, plastikoak erosi, eta zuek karpa bat antzekoa egin dezakegu. Eta horietako emakume batzuk, 4.000 metrotara ziren, euritan, horrelako plastikoko zera batekin. Beraz, beraien indarra, berehala konturatu nintzet oso handia zela eta nik uste baino gehiago. Baina ez bakarrik hori, hilabete batean elkarrekin partekatzeko denbora izan nuen. Eta bueno, batetik xerpek irakasten zutena eta hau konpartitu nahi dut, ez? Irakasle bezalak, xerpak, gogoratzen dut irakasle bat nuela, 3. generazioa xerpa zena, eta berak sekulako garrantzia ematen zion naturari. Berak esaten zuen mendia igo baino garrantzitsuago dela natura mantentzea. Ez? Eta hori ez dut ahaztuko ze punturaino eramaten zuen berak bere lekzioetan esan dezagun. Baina bestetik beste zerbait konturatu nintzen oso errotua zutena, talde sentsazio hori, elkarlan hori. Eta elkarlan horretan mendiak eskaintzen diguna batzuetan, zuetako asko ni baino ez, mendi altuagoak igual igo duzu edo ez, baina mendia maiteko duzu eta gertatzen dena natura mendian ibiltzen garenean, akaso pertsonak bestera batean ezagutzeko aukera izaten dugula, ez? Eta pixkanaka hauek beraien historiak kontatzen hasi zitzaizkidan, ez? Eta hori izan zen nire esan dezagun akaso kurtso honen gauzarik bereziena, ez? Esan barra da kurtsoan zaharrena nintzela, besteak gehienak askoz ere gazteagoak ziren, baina, bueno, anekdota ikusiko duzuen motxila horiek metalezkoak zirela, batzuei belauneraino iristen zitzaiela, beraz, teknika horiek pixka bat atzeratuagoa dalela esango genuke, ez? Baina atzeratasun horretan esan nahiko nuke beraien elkarlanaren kontzeptua ze punturaino hain garrantzitsua den beraientzat. Eta hasi zitzaizkidan kontatzen beraien esfortzuak leku honetara iristeko. Eta orduan hasi zitzaidan abogatu batek esan zidan bere familiak ez ziola uzten mendira joaten, kurtso hau egitera. Beste batek komentatu zidan lana utzi zuela 3 urtez amesten egon zelako gida kurtso hau egiteko. Beste batzuek, adibidez hau, kirolan, korrika, nazional kanpeonatetan zegoen, eta ez ezkontzeko aukera bakarra momentu horretan zen horrelako kurtsoa egitera entrenatzaileak utzi zion. Beraz, kurtsoa bukatu ala, ez? Alde batetik pilo bat ikasi nuen, xerpei buruz, xerpei esker, baina baita ere elkarlana. Eta aitortu beharra dut, orain dela gutxi entzun nuenean kabi igo zenean eta nepaliak, ez militarrak igo zirenean, eta denak batera elkarrekin igo zirenean imagen hori, kritika beraien inguruan, baina ez zait inoiz ahaztu behar, beraiek zuten elkartasunaren kontzeptu hori, 8 pertsona uste zirela eta elkarrekin iritsi ziren. Beraz, nik sentsazio berdina izan nuen kurtso honetan, eta iradokizun bat etorri zitzaidan, ez? Eta zuekin partekatu nahi du nuena. Instituzioek ez zuen bakarrik ahalbidetzen emakume hauek gidak, mendi gidak izatea, ze horietako batzuk orain Himalaietan gidak dira. Ez bakarrik hori, ematen zien horrelako indargune bat, ez? Elkartzerakoan bazirudien errezagoa zela edo gehiago zeudela gida bezala. Eta Euskal Herriera begira, itzuli nintzenean, aitortu beharra dut begiratu nuela zenbat emakume gida dauden edo kurtsoetan, eta arraro egin zitzaidan, oraindik 7%
ari direla esan dezagun ikasten gida egiteko. Ze mendira joaten garenean, emakume asko ikusten ditugu, ezta? Beste egunean Sandonato igon nuen eta 12 pertsonetatik 7 ziren. Orduan nire planteamendua da askotan ara joaten gara, ez? Ez? Eta nik esan nuen, akaso zerbait dugu beraiengandik ikasteko. Akaso guk ere kooperazio hori, elkarlan hori gure artean handiagoa egin beharko genuke, ez bakarrik emakume bezala, baizik eta instituzio publiko bezala. Esan dezagun, Euskal Herrian nidakidala, ez daudela kurtso bereziek, badakit Sonia Casas, alpinista ikaragarri horrek, horrelako proiektu bat lantzatu duela, eta kaso hori erantzun bada, akaso zergaitik ez dugu ikasi behar Sherpengandik, Indiako instituzioengatik. Eta hori zen pixka bat nire lehenengo partekatzea, lehenengo historia, ez? Beraien elkarlana kopuruan, elkarlana kontzeptuan, elkarlana mendiaz gozatzeko eta agian emakume gehiago ahalbidetzea ja dagoena, ja egiten dutena elkarrekin egiteko. Eta hori da lehenengo historia. Eta bigarren historia, pixka bat salto egingo dugu, esan dudan bezala urte eta erdi bidaiatu nuen. Orduan, bigarren historian, gonbidatzen dizuet nirekin Kirgistanea bidaiatzea, Kirgistanen gaude, eta hau Eniltsek glaziarra da, munduko 5. luzeena poloetatik aparte. Eniltsek glaziarra hau 100 kilometro ditu, eta bigarren historia hau konfiantzari buruzko historia bat da, eta empatiari buruzko historia bat da. Eta horretarako nire historia da bidaiaren bukaeran zela, eta oraingo honetan nire anaiarekin betidanik konpartitu izan dut naturarekiko maitasuna. Akaso txikitan ama baserrikoa da, eta guk mendian pasatzen dugu denbora, eta ez dakit horregati den, baina zorionez horrelako sentsazio berezia dugu naturarekin, seguruenik guztiok duguna barnea, eta askotan denbora ez dugulako, ezin dugu hainbeste sentitu, ezta? Baina beti izan dugu hori gustoko, eta ez hori bakarrik, kaso beti gustatu zaizkigu mendi ez ezagunetara joatea, edo garrantzi handirik ematen den zaien lekuetara joatea. Eta Mesnerrek zioen bezala, batzuetan mendiak ez dira vertikalak, zergaitik ez egin mendi horizontalak. Eta, bizitzan aukera izan genuen, nire anaiak eta nik berriz elkartzeko esan dezagun, eta pentsatu genuen, anaiak ezagutzen zuen zonalde hau, eta esan zidan, zergaitik ez goa atzorra. Eta esan nuen, primera, niregatik, arazo gabe, eta, pentsatu genuen egitea gure motxilekin. Azken aldi honetan, egia da, batzuetan ultraligeroak bilakatzen ari garela, eta pentsatu genuen, justu kontrakoa egitea, ikusteko berri sentsazio hori pisua eramatera eta mugitzearena, akaso gure etxea gurekin eramanez, akaso nomadak bilakatuz era xume batean. Eta, hemen aurkitu ginen, eta, ordurako bat neraman bidaiatzen, eta hemen partekatu nahi dut, dokumentazio guztia prestatu nuela, kontaktuak egin nituela, badazpada, bidaietan egiten den bezala. Baina egia da, atzera begiratzen badut, orain dela urte eta erdi lehenago bidai. Ez nekien hasiera batean nola aterako ziren gauzak, nola egin behar nituen dokumentazioak. Eta urtea pasatu zenean oso modu errazean egiten dituen horrelakoak. Beraz, zuetako norbait pentsatzen ari bada bidai luze bat egitea, esaten dizuet aurrera egiteko, bildurrik ez izateko, zuengan konfiantza edukitzeko, ze beti aurkitzen dira horrelako bideak. Eta hemen kontaktu nahi dizuet anekdotatxo bat baita ere, akaso albalin baduzue gazta eramatea, ze anaia eta ni gure bidaiaren bukaeran helikoptero bat hartu behar genuen, hau Eniltseko Kantengriko kanpo basea da, zuetako batzuek ezagutuko duzuen bentzala, Kantengri 7.300 metroko mendi bat da, Taikistanen fronteran dagoena, eta hemen aurrean duzuena Poveda mendia da. Oso mendi ezagunak dira, gehien bat, neguan, mendi altuenetara joaten direnak, hemen entrenatzen dutelako,
eguraldiagatik. Oso leku hotza da, denborak bere aldatzen du, eta, bueno, entrenatzeko leku ona esan dezagun. Eta gauza da guk, egin bar genuena, bakarrik kanpo basea iristea zen, eta helikopteroz itzuli bar ginen. Orduan, lagun batek gazta bat eman zigun, eta itzultzerakoan esan ziguten etxoin egin bar genuela. Orduan guk esan genion, eman genien errusiarrei gure gazta, esan genien euskalduna ginela, eta bueno, zorionez, bueltatzeko helikopteroz aukera erreza izan genuela. Beraz, hor pixka bat laguntze hori ez. Baina, ibilera, esan bezala, 100 kilometro ziren, eta bueno, zuetako batzuk morrenetan ibiliak izango zarete, beste batzuk ez, baina morrenak, izotz gainean dauden ez, arriska hauek dira, eta batzuetan kilometroak eta kilometroak izan daitezke. Eta nahiko gogorra egiten da ez, batzuetan mendiak igotzea da, baina bizitzan bezala batzuetan horizontala dena gogorra bilakatu daiteke baita ere. Eta bueno, gu 3 egun genera matzan, ordura arte bidea bazegoen, esan egin genuen garaian, ia ez ginela inorekin topatu, eta baita ere, egun batzuetan baganekiela 20 kilometrotan inor ez zegoela. Eta GPS-ak ez zuela funtzionatzen. Orduan, laugarren egunera edo, GPS-erik gabe, artean ibili behar izan genuen, anaiak eta nik, eta oso ondo ezagutzen gara, beraz, bata bestea normalean bera gidatzen. Eta, bueno, erreza izan bartzen zerbait, nahiko gogorra bilakatu zen, baina iritsi ginen lekura. Hurrengo egunean, pentsatu genuen, erreza baita ere, eta non topatu ginen, uste baino zela, morrenak zaudela, goitik bera, eta hori batzuetan nahiko gogorra bilakatzen da. Baina zer konpartitu nahi nioen nik oso era xume batean. Ordura arte, beti danik, nire anaiarekin joan naizenean, beti izan dut alako errespetua bera gehiago dakielako mendian. Baina urte bat bidaiatzen egon ondoren, eginda kurtsoa, aurkitu nintzen anaiarekin berak zioen beste leku batetik joateko, eta nik esan nion ezetz, nik uste nuela hortik zela. Eta oso momentu xumea izan zen, baina esan bardet momentu horretan konturatu nintzela, nik ere banuela gaitasuna, bideak ondo aukeratzeko, mendizale bezala. Eta baita ere nola anaiak eman zidan konfidantza esan zuelako. Bueno, oraingo honetan, orduan, zer konpartitu nahi nuen bigarren historia honekin. Esan bezala, konfiantza, mendian gaudean, konfiantzak asko esan nahi du. Eta betatzen momentuak, bizitzen momentuak, zuten da, bai? Non, gauzak gertatzen diren. Eta ze garrantzitsua den, norberak konfiantzia, eta ez baizik eta ondoan ematen dizun konfiantza ditzea. Eta baita ere, beraz, oraingo honetan gustatuko litzaidake zuek neri laguntzea eta konfiantza horretan ondoan duzuenari halako piropo bat empatia guztiarekin ematea. Edo zer izan daiteke arropa, ilea, nahi, baina minutu batez, konpartitu nahiko nuke, batak besteari, naiz eta ez ezagutu, zerbait ona esatea, bai? Nahi duzuena, bai? Eta hori bai, bukaeraraino gorde, bai? Gero erabili beharko dugulako, bai? Beraz, bildurri gabe, naiz eta distantzia mantendu, edo zer gauza, aura, ilea, nahi duzuena, bildurri gabe, ezkerrek beskuibikoari. Bueno, esker, gorde buruan zebukaeran erabili behar dugu eta oso garrantzitsua da. Eta azken zatirako
beste leku batera gonbidatzen dizuet nirekin etortzea. Oraingoan ere Kirgistanen jarraitzen dugu, kasu honetan Lenin mendia igotzeko saiakera egin nuen, esan bidaiaren opari bat zela, ze betidanik nahi izan nuen horrelako mendi bat igotzea, 2 urte edo 3 eramatzan mendi hori igo nahian. Zergaitia, esaten dutelako 7.000 metrotan mendirik errezenetarikoa dela, ze teknikoki horrelako zailtasunik, eta hori egia da. Eta, nik pentsatu nuen, bidei bukaerarako horrelako opari bezala niretzat hori izango zela. Eta, topatu nintzen 4 pertsona ginen, Estatu Espainoleko gida bat, eta beste 2 pertsona, gizon bat eta emakume bat. Orduan, nik hasiera batean, lehenengo aldia zenez, hasi nintzen pixka bat pentsatzen nuen ekspedizioak ez dakit zergaitik oso gogorrak izan ditezkela, baina kasu honetan oso prestatua zegoen, nik urte bat eta piko neraman nomadekin bizitzen, nire motxilarekin, bainu bat hilabetean behin eduki izan dut, bainu bero bat, esan dezagun. Orduan ona iritsi nintzenean niretzat izan ziren horrelako hotel batean edukitzeko denbora. Ez nuena inoiz pentsatu kanpo baseetan zaudenean, egun asko pasatzen dituzula kanpo basean, deskantzatzen, eguraldia dela eta egia esan niretzat sekulako janaria eman ziguten, sekulako harrera eman ziguten, eta niretzat sentsazioa zen, urte osa ibili ondoren ibili izan nintzen eran, horrelako hotel batean nengoela, 5 izarretako hotel batean, 4.000 eta piko metrotan, horrelako kanpo basean. Eta, gure partaidetza, ze hau da 3. historia kontatu nahi dudana, eta protagonista emakume hau da, eta historia zerena da, azken finean, inoiz ez etxitzea gure ametsetan. Berdin da zeintzuk diren, mendi bat izan daiteke, leku bat, bidai bat, baina ez etxitzea, ez da. Eta, gauza da, kanpo basean geundenean, denbora pasatzeko emakume honi pilo bat gustatzen zitzaiola hilea edukitzea, ez? Eta brometan esaten genion, egin zara, oporretaz, beste leku batera joan. Eta, hasi ginen, gure, igo ginen 6.003 metrotara, lo egin genuen hor, aklimatazioa egin genuen, gero jaitsi egin ginen, eta bigarren jakera egin bar genuen, temporadaren bukaera zen, jende gehiena ja joana zen, oso jende gutxi gelditzen ziren, ja beste lekuetan denda kanpinak kentzen hasi ziren, eta egunak bukatzen hasi zitzaizkigun, hilabete baterako joan ginerako. Orduan, gogoratzen naiz, bigarren saiakeran, 5.000 eta piko metro geundenean, esnatu ginen goizean, eta gidak esan zigula, sekulako hotza egin bar zuela. Eta nik orduan gogoratu nuen, bidaian ezagutu nuelako Siberiar bat, anaiarekin Kantengrin geundenean, eta pertsona honek esan zidan, Lenin igo dut, Kantengri ere, baina Lenin oso teknikoki oso horreza da, baina hotza izugarria izan daiteke, eta bera Siberiakoa zen. Eta, ni pentsatu nuen, ez dakit, ez? Berak kontatuko du hori, ez? Eta entzun nuen, baina ez nion garrantzirik eman. Orduan, gidak esan zigunean, sekulako haizea egin behar du, eta gomendatzen dizuet ez igotzea. Orduan, nik garai honetan ez nekien, anemia pixka bat nuela, urte oso bat bidaiatzen, janaria desberdina, vegetariana bilakatu nintzen. Eta ni pozin nengoen ja 6.300 metrotan lo egin nuelako, eta kaso bidaiak beste gauza batzuk eman zizkidalako eta horien bila ere nengoelako, ezta. Eta nik pentsatzen nuen, agian gurekin zitorren pertsona, Carlosek, fisikoki fuerteena zegoena esango zuela ez saia gaitezen. Eta berak esan zuen ez, txarra egiten du, hemen gelditzen gara eta lasai. Eta nire sorpresa izan zen, emakume honek, batean, denda kanpinatik atera, eta guztia izan zigu. Oneraino iritsi gara, eta orain,
hemen gelditu behar gara, esaten digutelako, berdin ja iristen garen, ada ez. Teknikoki ez dago zailtasunik. Bakarrik da, gure gan, konfiantza gehiago edukita, ez? Positiboki pentsatzea, berdin da iristen garen, ala ez. Baina gauza da, zergaitik ez saiatu. Gauzak aldatu daitezke. Egia da, ez ginela, beraiek goraino igo, eta ni lehenago jaitsi behar izan nuen. Baina pertsona honek, behin ere erakutsi zidan, historiak esan dezakeela, esan dezake, ez genuela igo Lenin mendia. Baina ez dena gertatu emakume honek egin zuen esfortzua talde guztia saiatzeko gorago igotzen, gorago iristen, gutxienez positibotasun batekin. Beraz, hau da nire 6.300 metrotan niretzako esan dezagun hotelik zoragarriena, ez? Eta batzuek esango duzue, bueno, eta zer esan nahi zigun itziarrek, ze hitzaldia da mendiak, emakumeak eta bidaiak. Alde batetik hitz egin nahi nuen elkartasunari buruz, beste batetik hitz egin nahi nuen konfiantzari buruz eta bestei ematen diegun konfiantzari buruz. Eta azkenik, nola ez, positibotasun bat eta inoiz ez etxitzea ditugun ametsetan. Eta oraingoan, eskatu behar dizuet, guztiok altxatzea, ez bazaizue inporta, ez bazaizue asola, ze denbora asko egon zarete zutik, momentu batean altxatzea lasai ez duzue dantza egin behar, edo inolakorik, horrelakorik, baina bai, eskatu behar dizuet, ez bazaizue inporta, eskatu behar dizuet, momentu batez, pentsatzea hemen elkarrekin gaudela, momentu batez, pentsatzea ondokoak eman dizuen piropo horretan, empatia osoz eman dizuen piropo horretan, eta azkenik, imaginatzea leku bat non gustatuko litzaizueke joatea. Mendi bat, herrialde bat, amets bat. Eta hori, zuen barnean edukita, ez bazaizue inporta, argazki bat atera nahi dut, momentu hau gogoratzeko, eta tituloa izatea uste baino gehiago garelako. Beraz, usten balimadidazue, irriparrea ez da ikusten, baina sentitzen bada zuen ametxean, hor zuek ikusten duzuen paisain horretan, eskertzen dizuet. Eta espero mendi batean topatzea beste batean, edo herrialde batean, edo hemengo leku batean, baina horrelako ez indargune batekin. Eta hori da dena. Eskerrik asko. Bai, eta noski eskertuko nuke, zuetako edonor galdera bat balimadu, edo iradokizun bat, edo dena delakoaz, gutxi gara, beraz, batzuetan, gauzak gehiago partekatu ditzazkegu, eta, bueno, bildurri gabe, ze maskara hauek badirudi ez, batzuetan gehiago mugatzen gaituztela, baina edo zer galdera, edo zer idodikizun, eskertzen dut partekatzea, nahi baduzue. Amar, 0 baina haizea 80 kilometrokoa zen. Izatez 2 pertsona igo ziren, egun horretan, siberiar bat, gida zena, eta 20 aldiz igo zena, eta itzuli zen hemengo marka, hau bakarrik zuen, eta hori, eta gero estatu batuateko gizon bat, estatu batuetako zonalde hotzenean bizi den gizon bat, oso ezaguna dena, eta bertakoa, beste inork ez zuen igo. Leninek duena da azken finean hotz hori, orduan, zuetako norbaitek ideia balimadu, gomendatzen dizuet, akaso ez, Errusiako zonalde hotz etzen horietara joatea,
praktikatzea edo ezaki kongeladore batean sartzea, eta seguruenik teknika ez, baina hotzean pixka bat lantzea ez, psikologikoki, noski. Bai. Bueno, pues voy a compartir la experiencia. Bai, euskeraz egingo dut, barkatu. Konpartitu bat dut, egia da urte eta erdi bedaiatu ondoren, itzuli nintzenean irira, gogoratzen dut, sartu nintzela hemengo supermerkatu batetara, eta nire sentsazioa izan zen horrelako hotztasun bat, horrelako automatismo bat konturatu gabean bizitzen ari garena, ez? Dena horrela hileretan ikusten nituen kolore asko, kaxa asko, baina gure izatetik pixka bat urrutiratuak. Nik denbora asko pasat nuen nomadekin, mendietan aparte, ze, bueno, hemen ez du kontatu ez, baina egia da pertsona hauek erakutsi didatena da zer garrantzia duen eta ze aberastasuna den naturatik gertu bizitzea. Eta ona itzuli nintzenean oso zaila egiten zitzaidan esan dezagun zoriontasuna aurkitzea zementoko leku batean. Horrelako deskonexio bat sentitzen nuen genuela. Eta, bueno, bizitza arraroa da, baina, bueno, pandemia batekin topatu gara, eta nik uste dut pandemiak erabatean edo bestea erakusten ari diguna da, zein garrantzitsua den, inoiz ez deskonektatzea naturarekin, mendiarekin, eta ez hori bakarrik, ez? Xerpak esaten zuten bezala, mendiak ez dira mendiak, baizik eta mendiak zaintzen dituzten pertsonak. Mendietan, inguruetan bizi diren nomodak, nire kasuan Daulajirin denbora bat pasatu nuen, eta argazkiak ateratzen ditugu jakena, baina desagertzean dagoen zerbait da, gehiago ematen da xerpei, dolarrei, eta nire galdera da zergaitik ez eman, akaso jakak zaintzen dituzten pertsonei, ez? Orduan, nire sentsazioa izan zen, horrelako deskonexio handi bat. Eta gaur egun baso bainuak eskaintzen ditut eta ideia zen jendea eramatea Kirgistanean, nomadekin bizitzea, Daulajiria. Bati bat hori sentitzen nuelako, ez, nola zein ederra den eta nomada hauek erakutsi didatena, ez, eta ona ekarri dudana edo benetan nire, ez, batzuetan bizitzeko helburu txiki bat da, ez, ze garrantzitsua den hori eta zenbat lagundu dezakeen naturak gure egunerokotasunean, ez? Ez mendiak bakarrik, ze esan bezala niretza mendiak ez dira mendiak 8.000, 7.000, baizik eta batzuetan azten zaigu mendi horien atzean bizi diren pertsonak, eta beraiek dira benetan eroeak, ez? Eta beraiek dira protagonistak, eta beraiek dute pilo bat guri erakusteko. Xerpak izan daitezke, eta kaliak, bonak, baina iruditzen zait ONG-ak akaso beraiek ere egin beharko zutela gurekin. Hori da pixka bat dudan izan nuen sentsazioa. Nik aldera egingo dut, Himalaietan egondutako pertsonarik badago la pentsatzen dut, dakit horrela den edo ez, ez? Eta Pirineoetan, bai, horrela altxatzeko igual gutxien ez azkeneko, bai, bai, eta norbaiteko du zer den beraientzat Pirineoa edo igotzen direnean, emakumea edo gizona, azkenean. Hitz bat. Beharra. Hori, azken finean, akaso hori da hitzaldi honen bukaera, ez? Beharra dugula, gure barnean dugulako, eta
nik uste dut guztiok dugula mendia, natura eta bidaiatzearen erronka txikitatik izan dugulako eta noizean behin aukera dugu eta etorri egiten delako. Beraz, oraingoan bai, mila esker eta behar horekin aurkitu gaitezela mendietan. Bale? Eskerrik asko. Vale.